Eta futbol zelaian ditugu bandera eramaileak. Hortxe dira, voluntario batzuk, hainbat neska mutil, bandera zuri-gorria eskuan hartuta. Salmameseko beratzan, hor zelai erdian elkartuko dira. Bi bazterretatik irten dira bandera eramaile horiek. Aurretik bandera zuri-gorria eta ikurrina, eta inguruan bandera zuri-gorria. Eta entzun ezazue, jaun Andreok, armailetan zalek nola abesten duten, korralekoekin batera eta Bilboko musika bandaren soinupean, Berdiren aidaren martxa. Horan behin zelai erdian batu eta gero sakabanatzen ari dira, zelaian inguru guztietara zabaltzen ari dira bandera eramaile horiek, abanderatuak. Ia gero Txemi ikuseko aukera daukagun ziur asko bai, baina hementxe dago irteten hasi dira jokalari veteranoak eta aurretik nor dago Rafa Iriondo. Rafa Iriondo, jaun Andreok, Rafa Iriondo. Rafa Iriondo 90 urte ditu, bere seme batekin dago besotik hartuta, eta laster irtengo dira, bera dagoeneko kanpoan dago. Iriondo, Benantzio Zarra, Panizota Gaintza, Bai, historiara pasatu den bostekoa. Hor historiako ikustot Manuel Martínez Canales, Manolin Atletiken da Real Madrideko jokolaria. Egun da 40 lagun etorriko dira. Bai, baina bueno, nik zu zarrenak honet direzela, Bai, zarrantzari gabe Rafa Iriondo izango da. Rafa Iriondo, bai. Gero, bera, da Manolin Ignacio Uribe bai. Hor ikusten dutean, ikusten dute aurretik zarrenak ipini zela. Bai. Hementxe ditugu, Betzuen ikusi dugu. Joseba Betzuen ere izan dugu, agurtzeko Argoitea jonar dago, Niko Estefano, hainbat eta hainbat jokalari zuri-gorri izan dakoak, baina lehenengo eta behin hementxe ditugu jokalari veterano, baina gazteak. Hortxe Iñigo Díaz de Cerio, Javi López, Pablo Orbaiz. Lehendabizi gazteak. Hortxe dira. Gazteak eta oraindik jokoan ari direnak. Hemen Igor Gabilondo, Aitor Ocio, Armando, Murillo, hortxe ditugu Atletikeko jokalari hoiak. Aitor Ocio. Garai guztietakoak, lehenengo gazteenak, eta hementxe Tiko, Isma Urzai, hortxe duzue. Javi González, Manuel Etxeberria, Joseba Etxeberria, La Fuente, hementxe dira denak, Imaz, Fran Dieste, eta momentuz ez dugu gehiagorik ikusten. Jorge, banan ari dira megafoniatik izenak aipatzen, eta gaurkoa, hasierako hau behintzat, alineazio luzea izango da. Bai, alan da. Ikusten du urte batzutan eta urte bezetako jokolariek Samamesen urten da denak, hemen ikusten du, eta bai, oilo ipurdi epinten da, ikusten dute oso emozionante dela ikusten. Nik ikusten ditut hemendik jokalarien aurpegiak, eta benetan hortxe da Julen Guerrero. Julen Guerrero zelaian, Jaun Andreok, eta Lucho Iturrino, hementxe dago, zelaian, Edu Estibariz, Kuko Zigandar ikusi dut, lagun. Joseba Agirre, Rafa Alcorta, Gorentxe, Txirri, Macabez. Horrendik faltaira batzuk, Joseba Agirre. Julen Guerreroren izena aipatu dutenean, oihu berezi bat eta txalo berezia Portugaletekoarentzat, Bai, oihuak entzun ditugu bai hemen katedralean, Patxi Ferreira, Biurrun, Hortzeira, Genar Andrinua, Patxi Bolaños, Endika Guarrotxena, hemen ditugu historia denak, bai, Atletikeko historia. Hauek azken hamarkadakoak dira. Bai.
oraindik asko falta dira. Bai. Orain 83, 84, Liga Txapelketak irabazi zituztenak eta Kopa ere bai, hortxe dira, Menéndez de Andrés, Urquiaga, Gallego. Jorge, presidentea aterako alda, presidentea. Uste dugu ezetz. Palkoan dago, Josu Urrutia. Bai, eta uste dut presidente hoiak ere bai bertan geratuko direla. Hala esan digute. Bakarrik jokalariak orduan aterako dira. Dani ere ikusten dugu. Jokalariak eta uste dut entrenatzaile hoiak irtengo direla, baina ez dakigu seguru ere. Bien bitartean, hementxe dira, oraindik. Eta Angel Maria Villar. Angel Maria Villar, momentu honetan, zelaian. Bai, hortxe dago Angel Maria Villar, Espainiako Futbol Federazioaren presidentea, oraintxe. Koldo Agirreren amaikako taldearek merezi izan zuen, joan den urtekoak bezalaxe, hortxe UEFako finala jokatu eta ate jokak gelditzu zen eta Angel Maria Villar, noski, talde hartakoa zen. Talde oso ona eukizaren Koldo Agirre, Juventusen aurka galdu barik urten zaren, kanporatu egin zaren, baina nik uste dut momentu onak izan ziren, oso jokolari garrantzitsu, eta ganera oso joko ona egin ziren talde. Zaharrenak irteten hasi dira. Betzuen eta ikusi dut, aurretik. Gonzalo Beitia, Placido. Bai, mentxe ditugu denak, bai. Abasolo. Ibar Saez Etxeberria, Larrauri. Bai. Ormaza de bai ikusten dut, Niko Estefano. Manu Zamora, atezaina. Bai, hementxe dago Uribe bere gure ondoan oraintxe zelairatzen eta bere ondoan Renteria. Koldobi Etxeberria bai ikusten dut. Bai, eta hortxe banan. Ignacio Uribe. Hortxe da Uribe. Maguregi behar doa. Renteria. Jose Mari Maguregi behar doa. Aspaldiko partez ikusi gabe. Hortxe da Jose Mari Maguregi. Baina gaur hementxe egonda, bai. Lagunduta, ez du txik egin nahi izan. Hortxe da. Koldo Agirre, Iriondo. Amari Zorriketa. Eta entrenatzaile hoiak laster zeleiatuko dira. Iribar, Izagirre, Jose Mari Argoitia. Txalo bereziak baita Maguregirentzat. Bai. Ez du utxik egina izan, Jose Mari Maguregi. Hortxe, Samameseko soropilean. Bai, eta azken aldiz. Esaten genuen moduan, entrenatzaile hoiak hortxe dira. Pres hor dago, Rafa Iriondo, berarekin batera Javier Clemente, Koldo Agirre, José Ángel Iribar, Javier Ureta, Mané, Ondarruen lagun mina. Bai. Guztira jaun-andreok 1752 partidu ofizial jokatu dira San Mamesen eta hoietatik 1156 irabazi ditu Atletikek, partidu ofizialak. Esaten nahi naiz. Orain hortxe doaz. Hortxe da Rafa Iriondo. Bai, Koldo Agirrerekin. Clemente. Javier Clemente. Iribar. José Ángel Iribar. Hortxe da Javier Ureta. Amor hortu ere bai. Jose Manuel Esnal, Mané ere bai, hortxe. Amorruturen atzetik. Unkigarria benetan. Zenbat partidu, zenbat historia, zenbat bizipen eta zenbat emozio. Samames oso osorik, zutik. Xildu dira oiuak. Jokalari hoi guztiak hor erdi-erdian. Eta momentu batetik bestera, himnoa. Hementxe duzue. Gorka Gergabeitia tenorearen ahotik. Entzun dezagun, Carmelo Bernaolaren musika. Eta...
Altza gaztiak soinupean. Atletiken himnoa. Carmelo Bernaolak moldatutakoa. Antxon Zubikareiren letraz. Hauxe da Atletiken himnoa. Azken aldiz katedralean. Eta zuri-gorria zelairare bai. Hortxe da, kapitaina Carlos Gulpegi, Susaeta Iturraspe, San José, Ander Herrera, Urtenetxe, Isma López, Ibai Gómez, Iraitzo, De Marcos eta Iraola. Hasierako amaikakoa. Urdinez jokatuko du Bizkaiko selekzioak. Zelairatzen eta euren aurrekoei pasilloa eginez. Marcelo Bielsa ere zelaira, aukira zuzenean, Atletikeko entrenatzailea. Marcelo Bielsaren etorkizunaz ere mintzatuko gara, noski, albiste delako. Eta zen olako argazkia orain, Jaunadeseko zelaian. Ederra benetan, haze historia. Eurak ere unkituta daude. Beno, honen beste zamaituko da, ekitaldia. Eta ondoren, janik partiduari emango zaio hasiera. Zibinoa oso zorik, eta poliki jokalari horiak zelaitik, soropiletik ateratzen hasiko dira. Sarrera bikaina, merezi zuena, katedralak. Armaia beteta, eta, bueno, giro aparta gaurko egunera esaiztuteko, oio ipurdia berriro esaten dutik jartzekoa da, eta nik uste dut gaurko historia guztia hemen dagoela hori momentuan. Minutu dezente eman duzu iselik. Bai. Malko jeusten edo. Bai. Gaur bate baino gehiagok isuriko ditu. Malkoak hemen katedralean. Badoaz. Atletik oiuak armailetan. Banderak astinduz. Zelaian bandera eramaileak. Baita armailetan ere zaleak eta badoaz. Aurretik hortxe da. Rafa Iriondo. Bitartean Mane. Javier Clemente ikusten zenuten. Poliki badoa barrurantza Rafa Iriondo. Irudi hori benetan polita da. Eta jendea unkituta ikusten duzuen bezalaxe. Hor da Magoregi eta bere ondoan Uribe. Uriberi ezin diogo zer galdetu, Uribe oso ondo dago. Ondo baina erabat unkituta eta oantxe bertan ez da gai izango hitz bakar bat ere esateko. Bai. Pentsatzen dut horregatik esaten duzula, Jorge? Bai. Malkoak begietan ditu. Bi gol haiek. Zurrenteria bai ikusten dut. Unitedi. Bai. Elurpean. Partidu historiko asko jogatu da hemen. Historia asko. Azkenean, Javier Clementen adierazpen batzuk irakurtzen kion esaten zuen. Vamos a ver si podemos dos palabras con Ángel María Villar en este momento tan emocionante. Ángel, ¿qué se siente aquí ahora? Pues una gran emoción y además agradecer a toda esta afición que ha sido maravillosa, que ha estado con el equipo en todo momento y que como jugador de fútbol, en representación de mis compañeros, si puedo hablar porque no soy nadie, hemos intentado hacerles felices durante muchos años, cada uno en su rol en el campo y fuera del campo. Encontrarse con todos estos excompañeros de todos los tiempos es bonito, ¿verdad? Muy bonito porque he estado dialogando hace aproximadamente 2 horas desde que he llegado aquí con todos mis compañeros, recordando hechos pasados y sobre todo preguntando por su vida actual, si tienen nietos, si tienen hijos, etcétera.
Pues muchísimas gracias y a disfrutar, presidente. Bueno, hau esek Angel Maria Villarren hitza, que ukituta ere bai, ikusi dugu, benetan momentu hunkigarria baita orain bizitzen ari garena. Peio Agirregoa ere ikusten dugu hor. Hunkigarria da. Jon Azpiazu, Valverde laguntzailea. Ritxi Arrien, Barçan aurka sartu zaren gola Kopa Atletik ekarri bazena, zeren dauka izena? Endika? Endika, bai. Endika Endika Barrotxena. Barrotxena, bai. Endika Barrotxena. Vicente Biurrun, ikusten du. Bai, eta hemen gure ondoan, General Andrinua, Martubi. hementxe dago, baina badoa barrura. Eta oiuak, Julen, danak armailetan. Julen Guerrero, Joseba Agirre gure lankide bai, Rafa Alporta sartu da oraintxe, hortxe Julen Guerrero, De Marcos agurtzen, Andoni Iraola orain. Andoni Zedrun ez dut ikusi, ez dakit hor egon den. Ez dut ikusi. Baina gaur, Andoni Zedrunen urte betetzea da gainera. Inigo Larraintzarrena ere bai, baina Inigo Larraintzarren ez dut ikusi. Da Carmelo ez dut ikusi, Carmelo Zedrun. Ez da faltatzen normalean, holako gauzeta beti etortzen da. Behar bada emozio gehiegi ere bai. Bai, igual bai. Carmelorentzat. Hortxe da Julen. Bai, hemen dago, ez dakit bera egin egin aldugun. Ea. Julen, bueno, emocionantísimo y vaya aplausos que te está llevando aquí, Pues sí, emocionado de nuevo. La verdad es que esto es único y es un día especial. Ha habido muchos especiales y hoy pues aquí van mucho sentimiento, ¿no? Pero es que esto de escuchar Julen otra vez. Es una pasada, ¿qué quieres que te diga? La verdad es que esto es, pues no lo cambio por nada del mundo, la verdad. Pues muchísimas gracias y a disfrutar, Julen. Gracias y a disfrutar. Muy bien, muchas gracias. La bueno, Fuente, pues ahí estaba. Bai, La Fuente de Joseba Etxeberria, Isma Urzaiz eta ikusten ditugu. Ozio. Eta bueno, hoi egia hurbilagokoa dira. Bai, Frangeste, ikusten dira. Frangeste, bai. Bitartean iruditan, hortxe da Gabilondo ere bai. Andoni Imaz. David López sekulako denboraldi egin du Brightonen, Inglaterran. Denboraldiko golik onena, bere taldeko golik onena gainera, berak sartu zuen. Horrela izendatu zuten, edo horrela aukeratu zuten, bertako Brightoneko zaleak. Ez da izaten erreza, lehoko temporadan joan da, nagusi izan ez da, eta nik uste dut berak ondo gauzak ondo egin dituzela. Hemen ditugu, ez dakit aukera izango dugun. Joseba Etxeberriak ez dakit zerbait esana izango duen. Txaloak Josebarentzat. Baiatuko gara. Joseba berrio txaloak zuretzat, bueno, guztiontzat, baina entzun dituzu txaloak. Hemen Salmamesen gaur ezalako batean. Bai, bueno, festa bada guztiontzat, ez? Eta, bueno, behintzat azken egun hauetan, bueno, guztiok izan dugu sentimentu hori, ez? Hau bukatzen da, bihar bertan bukatuko da historia hau, eta, bueno, uste dute gaurko egun hau dano gogoratuko dugula, eta, bueno, espero dugu hemendik aurrera gure etxe berri honetan ea gauzak ondo jaten direnez. Eskerrik asko eta disfrutatzera, Joseba. Bale, eskerrik asko. Bueno, hau esek Joseba Etxeberriaren hitzak, uste dute dagoeneko jokalari guztiak barrondo duela ez, oraindik ez, batzu falta dira. Pablo Orbaiz hortxe daukazu. Netxe dator, Isma Urzaizentzat ere segulako txaloak, baita Pablo Orbaizentzat ere. Pablo, digo, qué emocionante llegar aquí hoy y ver San Mamés y escuchar los aplausos. Pues imagínate, yo creo que esto es lo que más le puede pasar a un jugador, ¿no? El Athletic es lo que se está viendo hoy, ¿no? La verdad que es emocionante. ¿Cuánto tiempo sin verte? ¿Qué tal te va? Pues bien. Oye, viviendo otras experiencias, aprendiendo mucho y bueno, y siguiendo. Pues gracias, enhorabuena por este día también. Muchas gracias. Bueno, oye, sé que Pablo Orbaizen hitzak, hementxe ditugu hainbat jokalari ere, Cortina barrura joan da, hemen David López barrura doa zuzenean, Iñigo Díaz Ezerio lehen egon gara berarekin, eta, bueno, ia denak barrura sartu dira. Murillo azkena. Ander Murillo azkena.